Ibardineko lepotik abiatu eta Mandiale deitu mendiko bidea hartuz, iraganean salto handi bat egin daiteke. Itsasoari idekia dagoen eremu untan, Kromlek edo Arrespilak duela 2005 urte izaiten ziren hilobio iduren lekuko. Kromleka guztiak borobila egiten dituzte, baina gero nire azpian kokatzen da beste leku bat, deitzen dena un zist frantsesez, eta kokatua da hainitzetan hilaren lekua, erakusten du lehen hartzainak nola bizi ziren, lehen eskualdunak ere bai. Hemendik hurbil, gotorleku baten aztarnak, Napoleonen gerletako garaikoak. Irudikatu behar da hemen arresi bat bezala zela inguratzen gintuena, eta hemendik besoldatuak borrokan edo gudan hasten ziren. Toki horrek hartu du Baionetaren izena, zeren eta artxibo batzuetan lehenda batek dio gerla hori bukatu zela, gerla edo behintzat hemen izan zen guda bukatu zela Baioneta kolpez. Ezagutza hori ez duen jendeak ez du asmatuko hemen gotorleku baten arrastuak direla. Guk asmoak ginuke CPI-rekin ondare historiko hori hobekiago balioztatzea. Ondare aberatsa, Jon eta Imanolek zulo batera eramaiten gaituzte, meategi batzuen aztarnak erakusteko. Ibardinean hainitz badira horrelako lekuak, zenta burdin hainitz ematen ditugu. Urruñan badugu auzo bat deitzen da Olet, eta Olatik heldu da, eta petsatzen dugu burdina hor leku horretan lanatu izan zen. CPI itsas bazterra egiturak erakusketa berezia proposatzen du arkeologiaz eskualdeko hainbat aurkikuntza balorean ezartzeko. Martxoaren 22 arte ikusgai Euskal Erlaitzeko etxean Hendaian, gure bazterrak hobeki ezagutzeko gomita edera.